eta udal ikustaleok. Eman diogu hasieraia da bigarren txandari gazte egonaldietan. Lehenengo egunean, ezagutza jolasak izan genituen, elkar ezagutzeko eta, txandari hasiera emateko. Eta gabean, gezien jolasa egiteko aukera izan zuten, herria ezagutzeko. Ona irudiak. Itxitut begiak eta irentxidut malkoa. Itxitut begiak eta ez esan, inora ez banoa. Itxitut begiak eta ez esan, inora ez banoa. Zer nondik etorriko zaren, oraindik ez dakiten arren, ni lehioak jausten nau zure zain. Ni lehioak jausten nau zure zain. Ni lehioak elkar jada ezagututa, herria ezagutzeko aukera eman genien. Horretarako, froga ezberdinak egin zituzten herrian zehar. Hala nola, herritarrekin hitz egin, bideoak grabatu, turistekin hitz egin, eta bar. Frogak amaitu ondoren, hondartzara joan ginen, bainutxo bat ez disfrutatzera, eguraldi bikaina daukagu eta. Eta arratsaldean jada bideoklipekin hasi ginen. Kantak jada aukeratuta daude, eta aurtengo artistak izango dira Gatibu, Entol Sarmiento, Xabi Solano eta Noge. Gabean berriz, izozkia jatera joan ginen, hondartzara, eta hondartzan jolas ezberdinak egin genituen. Ona irudiak. Deskapotablea hartuta, joan ginen mendira, bareleko lagun batzutan aizte freskoaren bila. Teniseko zapata beltza, bisera txuria, dena 50 eta marikinan argazkia, sugeta dorian. Ezkerrean marra txuri gorri, eskuinen ekisa, esan nien itxoiteko egin behar nula zestaketan pixa. Eskuinekotik guneta, aradan borotxa, urrunean kobazulo bat, arranoa zerekin topa. Zuaren darbaran, mira gorko zantan, irruzio joan, izona bardu batia labantzan. Señorita batakelarre batian. Espero dugu hurrengo bideoan zuek ere hor egotea, eta izan gaizto!